Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur urriak 10, osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larramendirekin egongo gara, Navarraldetik datorrena. Eta honek bi gaien inguruan hitz egingo digu. Alde batetik ondare industrialaren inguruko jardueraren inguruan hitz egingo digu, Iruñan ospatuko dena. Eta beste alde batetik Durangoko azokara eramango duten berritzaileen inguruan hitz egingo digu. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1913 Panamako kanala zabaldu zuen AEBko presidente Woodrow Wilsonek azken dinamita karga detonatuta. Urte batzuk geroago, 1957an istripu nuklearra gertatu zen Erresuma Batuan, herrialdean izandako larriena. Egun berean baina 1988an munduko pilota txapelketarako hautatuak izan ziren pilotari euskaldunek euskal selekzioaren aldeko manifestua sinatu zuten. Eta bukatzeko, 2014 urtean, askegunea antolatu zuten Deustun bi gazte grebalari atxilotu nahi zituztela salatzeko. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Gaur, osteguna, alde batetik Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan Palestinari buruzko hitzaldia egongo da. Gazako zerrendan krisi humanitarioa. Palestina 76 urteko kolonialismoa. Hizlaria Txuri Oio izango da. Brigadetako partaidea Palestinan izandakoa, 30 urtetik gorako esperientzia duena. Beste alde batetik, Flobin maletako ipuinekin izeneko ipuin kontalaria egongo da Barañaingo liburutegian. Xavier Flamarekek Flobin maletako ipuinekin ipuin kontakizuna egingo du Barañaingo liburutegian, arratsaldeko 6etan izango da. Gainera, zenbat lo liburuaren aurkezpena egongo da Labagunean. Haur batek kartzelarekin eta preso duen amarekin zer harreman duen kontatzen duen liburua da Zenbat lo. Liburuaren egileak eta Nekane Txapartegi preso ohia arituko dira solasean. Arratsaldeko 7etan Laban. Ostiralean, batetik, Montxo Armendarizen atzera begirakoa egongo da ikusgai Nafarroako Filmotekan. Nafarroako Filmotekak Montxo Armendariz zinemagile nafarrari aitorpena egingo dio, atzera begirako emanaldiarekin. Nafarroako ikazkinak eta tasio emitiktuko dituzte. Nafarroako Filmotekan izango da arratsaldeko 7etan. Bestetik, Les Cuisinieresen kontzertua egongo da geltokin. Les Cuisinieres taldea bidegurutze batean sortzen da. New Orleans inguruko musika tradizio ildo diferenteak praktikatzeko asmoz. Bidean aurrera, dantza jautziak ere gehituko dira Gumbo horren lapikora. Doakoa da sarrera eta 8:00 hasiko da kontzertua. Gainera, Baizera taldearen kontzertua egongo da Zizur Nagusiko Kultur Etxean. Baizera taldeak erritmoak eta dantzak gidaturik dihardu. Iruñerriko 11 musikarik osatzen dute taldea eta 2 disko kaleratu dituzte. Azkenik lehena, Funka sartu eta 3 abestiz osatutako Titereen showa. Zizur Nagusiko Kultur Etxean izango da kontzertua iluntzeko 9:00. Sarrerak 5 euroan egongo dira eskuragai. Larun batean, Julia Fernandez Zabaleta pastorala egongo da Burguen plazan. Ikuskizuna Zaldiko Maldiko Kultur Elkarteak ekoitzi du eta Iruñeko udalak sustatu. Mikel Tabernak idatzi zuen testua eta Egintz Iriart da erregentea. Antzerkia, musika, kantua eta dantza uztartzen dituen euskarazko lana da. 20. mendearen lehen herenean euskal hizkuntza eta kultura sustatzeko giltzarri izan zen Julia Fernandez Zabaleta irakaslearen omenez. Burgoen plazan taularatuko dute oraingoan, goizeko 11:00. Sarrera doakoa da eta gonbidapenak kondestablen eskuratu daitezke. Igandean, alde batetik, Anbotoko Mari antzezlana egongo da Berako Kulturretxean. Anbotoko Mari antzerkia, bideo animazioa, interakzioa eta musika biltzen dituen antzezlan multimedia da. Gari da protagonista, mutiko txoro bat. Lagunekin haserretu eta bakarrik abiatuko da Anbotora.
Mariren aitzuloan sartu eta harri magiko bat aurkituko du. Harria bertan uzteko esaten dion ahotsari kasurik egin gabe lapurtu eta alde egingo du. Mari atzetik abiatuko zaio, arratsaldeko 5etan berako kulturetxean. Beste alde batetik, 104 aurra izeneko antzerkia egingo dute Zizur Nagusiko kultur etxean. 104 aurra umezurtegi batean dago, adoptatua izateko irrikitan. Egoera berean dauden beste neska batzuek bezala, lan gogorra eginez ematen ditu egunak, jantziak egiten eta josten. Esaten dietenez, horixe baita bidea adopzio familia bat lortzeko. Behin batean, ordea, neska berri bat iritsiko da, eta zalantzan jarriko du hori dena. Zizur Nagusiko kulturetxean taularatuko dute lana arratsaldeko 6etan, eta sarrerak txarteldegian zein online eskuratu daitezke, 4 euroan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diarioen notiziasen argazki nagusian, udaltzainek krimenaren gunea inguratu zuten, Carmen Baroja Nes kaleko etxabe bat. Lurrean izara odoldun bat dago. Titularrean, gizon bat atxilotu dute Arrotxapeako etxabe batean neska bat labankadaz hiltzeagatik. Jaja Mazourik Kaile Bilar Ponst hil zuen biak zeuden lokalean. Hilketaren egileak etengabeko arazoak sortzen zituen gainerako maizterrekin. Etxabeak bizigarritasun zedularik gabe usteko agindua zuen. Biktimaren aitaren hitzetan, krimen hau saietz zitekeen. 3 aldiz salatu nuen nire alabaren hiltzailea, heriotza mehatxua egin ziona. Kolore horiko berrietan alde batetik baztan kopatik kanpo geratu da. Beste alde batetik, Mikel Sola eta Maria Sangil kazetariak Teobaldo sariak 2024. Jarraian, 120 gorabera haizearen ondorioz Iruñean eta iparraldean. Eskuineko berrietan, batetik, gobernuak ohartu du ez duela funtzionarioen lanaldia kontrolatzen. Beste alde batetik, Antolin, Volkswagenen hornitzailea 2025aren hasieran itxiko dute. Jarraian, inbertsio publikoak lehentasuna izango du beherapen fiskalaren aurrean. Gainera, PPek Kongresuaren osoko bilkura lehertu du PSOE etarekin jipoitzeko. Amaitzeko itxaron zerrendak 2000 pertsonatan jeitsi dira azken hilabetean. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako osasun langileen oporren amaierak itxaron zerrendak eusten ditu. 78.806 paziente daude espezialistarekin egindako lehen kontsultaren zain, 2024 gutxiago. Argazki nagusian, udaltzain bat gertakariak izan ziren etxabea zaintzen ari da. Carmen Baroja Nesi kaleko 6. zenbakian. Titularrean, krimena Arrotxapean. Aurrekariak dituen 27 urteko gizon batek Kaile Bilar Pons iruindarra sastakatu du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroako gobernuak ez du milaka funtzionarioen lanaldia kontrolatzen. Beste alde batetik, Antolin Navarra isteko akordioa, 100 langilerekin. Jarraian, testigantza baten arabera, bullyingaren biktima honen egunerokotasunak jasanezina izan behar zuen. Gararen titular nagusian, zenbaketa bikoitza duten presoen 175ek 20 urte baino gehiago daramatzate espetxean. PPek PSOEren gobernuari behin eta berriz esan dio atzera bota dezala espetxe zenbaketari buruzko Europako irizpidea onartuko duen erreforma. Neurri horren ondorioz kaltetutako 43 euskal herritarretatik 28 2 hamarkada baino gehiago daramatzate burdin esien artean. Argazki nagusian, hegazkinak eta zuhaitzak lurrean utzi ditu krik ekaitzaren haizeak. Loiun 42 hegaldi bertan behera geratu ziren, eta 18 beste aireportu batzuetara desbideratu zituzten. 1000 intzidentzia inguru zenbatu ziren, eroritako zuhaitzak nonahi eta sute txiki bat Amurrion. Erdiko berrietan, goikoan, atutxak ez du berriro BBBko presidentetza lortuko eta politika utziko du. Behekoan, Nekane Balluerkaren hitzetan, psikologo gehiago egon behar dira osasun publikoan. Goiko berrian, osasun itunaren kritikek lehen fasearen itxiera atxeratu dute. Beheko berrietan, alde batetik, London Euskaletxea, euskara praktikatzeko aterpea hiri handian. Jarraian, Satilako kanpamentutik Gazako bizimodua. Bukatzeko Jon Gerendiaga, Arkaitz Kano eta David Laseras lehen sarituak.
Berriaren goiko argazkian Maria Jauregi eta Pilar Garaialde daude. Titularrean, hauen hitzak ditugu. Sekulako aukera zegoen gogoran biktima desberdinak ordezkatuak egoteko. Memoria Institutoak zuzendaritzatik at utzi du Garaialde. Estatuaren biktimek aitortza falta dutela nabarmendu dute Ark eta Jauregik. Beheko argazkian Jon Gerendiaga eta Arkaitz Kano ditugu. Titularrean, Euskadi sariak. Ilustrazioan David Laserasen Camposen de Castillako lana saritu dute. Euskarazko literaturan Jon Gerendiagaren Zeru lurren liburua. Eta haur eta gazte literaturan Arkaitz Kanonen Mundua piztatuta dago, baina hantxe gabiltza oinez. Goikoan Lorea Agirreren hitzak ditugu. Euskal pentsamenduaren aldarrikapena egin behar da. Ezkerreko berrietan, alde batetik, itsaso atutxak amaitutzat emango ditu jarduera politiko publikoak. Beste alde batetik, Madrilek atzeratu egin du Nafarroa eta Landak batzeko goitentxeko linea. Jarraian, emakume bat hil dute Iruñean, eta gizon bat atxilotu dute. Azkenik, Ainhoa Jauregi eta Hamaika telebistako zuzendari berria. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Angel Berrueteren omenez plaka jarriko du Iruñeko udalak. Bihar egingo dute ekitaldia goizeko 12etan, Donibane auzoko Martin Azpilikueta kalean. Erail zutenetik, Angel gogoan plataformak behin baino gehiagotan jarri ditu oroigarriak, baina behin eta berriz eraso eta erretiratu izan dituzte. Gobernu taldearen proposamena da oraingoan eta hasiron bera izango da ekitaldian. Eskuineko berrietan, goikoan, gizonezko bat atxilotu du udaltzaingoak arrotxapean 20 urteko emakume bat labankadaz hiltzea leporatuta. Eraso sexistarik ez, autodefentsa feminista leloarekin errotxapeako hilketa salatzeko protesta eginen du gaur mugimendu feministak Iruñeko udalplazan. Behekoan, Orkoiengo Antolin enpresako 108 langileak kale gorrira. 2025 urtearen hasieran itxiko ditu ateak 20 urtez Volkswagenendako osagaiak ekoitzi dituen enpresak. Auto elektrikoaren proiektutik kanpo geratu da Antolin eta lanik gabe izanen dira datorren urtetik aurrera. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, eguraldi lasaiagoa izango dugu. Temperatura asko jaitsiko da. Mendebal ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da eta egunean zehar baretzera egingo du. Naiz eta goizaldean oraindik bolada gogor batzuk izan. Giro aldakorra izango da eta tarteka zaparradak botako ditu, sarriago ipar isurialdean. Temperatura maksimoak asteazkenekoak baino 8 gradu baxuagoak izango dira ipar isurialdeko zeinbait lekuetan. Ostiralean eguraldi lasaia izango dugu baita ere. Goizean ostarte zabalak izango ditugu, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira eta baliteke han-hemenka tanta batzuk egitea. Haizea aldakor ibiliko da, hego ukituarekin goizean. Arratsaldean kostaldean haizeak ekialdera egingo du. Temperatura maksimoak pixka bat jaitsiko dira eta maksimoetan ez da gorabehera handirik izango. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Inigo Larramendirekin gaude, Navarraldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, lan ongi. Aspaldiko, aurreko hilabetean egon ginen, ezta? Hori da. Eta oraingoan zer ekartzen duzu? Bi kontu soilik. Alde batetik nik uste eta aurrekoan apur bat aipatu genuela. Bi kontu, alde batetik ja hasi dela, baina batez ere datozen egunetan gauzatuko den ekitaldia, Iruñan bertan, ondare industrialari buruzkoa, eta gero Durangorako nahiko bideratuta ditugun lanak, pixka jendeari jakinarazteko. Orduan, lehenengo kontua, da ziklo bat da. Uste eta aurten 10. emanaldia da eta, da sinposium bat urrian egiten ohi duguna ondareari buruzkoa. Izan ere, batez ere, globalizazioa dela eta, globalizazioak hainbat arlotan ari zaigu eragiten, eta oso nabaria da ondarearengan
eukitzen ari den eragina, ez da. Eta non ospatuko da? Bueno, jardunaldi nagusia Nafarroako Museoan izango da, 18an ostiralean, arratzaldean, eta gero 19an larunbatean goizean, baina Nafarroako Museoan. Egitarau goza, Navarralderen webgunean dago, dira 4 edo 5 islari noet esateko, eta gaia da, ondarearen, arroeko urteetan ondarea aztertu dugu, bai alde zaharrak, joan den urtean merkataritza, eta ura, bideak, feinan nola hori guztia asko aldatzen ari da, askotan galtzen, kolonizazioaren ondorioz, ezta? Eta aurtengo gaia da, lehenengo egin genuen lehenengo sinposionaren jarraipena. Lehenengoa 2005an izan zen ondare industrialari buruzkoa, badira hainbat eta hainbat lantoki, hustu egin direnak, baina historia asko daukatenak, hori alde historikotik aztertu zen 2005an, eta horten beste begirada, beste bera baten aztertuko dugu, bere berreuskurapenaren aldetik, ikuspegitik. Alegia, nola hustutzen diren hainbat eremu eta eraikin eta bar, nola berriro ere abil daitezken horren inguruko gogoeta, hori, da nahiko, nahiko teknikoa, baina maila handiko islariekin, gai inguruko honetan, buruzan iz, 5 edo 6 lagun, honen inguruko gogoeta proposatuko digute. Hori da jardunaldi nagusia, 18an eta 19an Nafarroako Museoan parte hartzeko izena eman behar da, Navarralderen web horrendian sartu eta bertan badago formuloreara sartzeko bidea. Eta horren inguruan, aurrekoetan bezala, osatu dugu egitarau kultural bat. Eta hortan daude, ikusgai dago datorren 15 arte, uste eta astelena da, astelenen arte, 15 arte, ikusgai egongo da Koldo Arnantzen erakusketa bat, da Altsazuko margolaria, hobeto esan da. Eta, gai honen inguruko hainbat kuadro eta irudi margotxo ditu, eta horrekin erakusketa dago ikusgai Zabalguneko Zibiboxen. Hogarren solairuan uste dut. Hori alde batetik, gero, esango dut, urriaren 10ean, ostegunean, arratzaldean, hitzaldi bat egongo da, Humberto Astibiak emandakoa, izenburua ez dugu horatzen, baina buiketuko zuen baimenarekin. Hain zuzen ere, hori, paisajes de papel y patrimonio en la era industrial vasco-navarra. Hau da, Humberto Astibiak, hau da, EHUko irakasle izan dakoa, eta bere garaian duela urte batzuk liburu bat idatzi zuen honen inguruan, eta horretan oinarrituta hitzaldi bat botako du, hain zuzen ere, ingurumen hezkuntzako museoa, Errotxapean, 6:30, hori urriaren 10ean, ostegunean. Gero, datorren astean, asteazkenean, urriaren 16ean, 7etan, Gaztelu plazan, kasino berrian, Iruña kafe gainean, liburu baten aurkezpena egingo dugu, honekin lotutakoa, da Manolo edo Vitor Manuel, Manolo esaten digo, Manolo Egiarena. Manolo Egiak hainbat urtez aritu da Diario de Noticiasen zutabe bat egiten ondare industriali buruzko. Nafarroako hainbat toki industrialei buruz inkertzen eta datuak ematen. Eta horren bilduma bat egin du, eta horrekin osatu du liburu bat. Hola berriak, 1796-1927, apuntes para una industria industrial de Navarra. Orduan, liburu honean aurkezpena, ziklo honen barruan egingo da, datorren asteazkenean, 16ean, 7etan. Eta, gero, amaitzeko hurrengo egunetan, urriaren 17ean, osteguna dela, 6:30etan, Oskar Brako, ikerlaria da, eta batez ere, errotuloak ikertu ditu, eta justu duela egun batzu uste eta argitaratu duela honen inguruko liburu bat. Orain, agian ez da inbeste lantzen, baina
batzutan nonbaiten ikusten du halako rotulo zahar horietako batzu, eta arte lanak dira, ezta? Eta horren guruko lana egin du, eta urriaren 17an, ostegunean, 6:30etan, bisita gidatu bat egingo du Iruñeko Alde Zaharrean eta Zabalgunean ere, honen adibide batzuk erakusteko. Kasu honetan, bisita gidatu honetan ere, Alde Zaharretik izena eman behar da ere, Navarralderen webgunean. Izena behar da bisita gidaturako eta gero jardunaldi nagusirako. Eta, hori da lehenengo gaia, hor mahai gainean daukagu, eta, batez ere, jende desente eman du izena, zorionez. Eta gero, jardunaldia hasia dago, ez da? Hori da, hasi da batez ere Koldo Arnaizen erakusketa, hori iraila amaiera jarri genuen, eta horregatik ikusgai egongo da 15 arte. Baina oraingoz hori da dagoena, eta gero datorrena da, esan dako Humberto Astibearen hitzaldia, 10ean, 16ean Manolo Egiaren liburua 17ean, eta 17ean Oskar Brakoren bisita gidatua. Eta gero jardunaldi nagusia, hori da. Eta hori da lehenengo gaia. Indarren dago eta batez ere, ikusle entzulei, oraindik izena eman daiteke eta hori, eta batez ere Iruñeko eta inguruko jendarentzat nik uste, aukera ona da batez ere, gauza hauen garrantzia da, normalean erreparatzen ez diegun inguruan ditugun gauzak izaten direla. Badiren bat gauza hauen inguruan egunero ikusten ditugunak, nabarmentzen ez ditugunak, eta askotan alakoetan esperoz genituen gauzak ikasten ditugu. Hor daukaguna baliatzeko. Gonbidapen horreratzen da. Hori da lehenengo gaia. Eta bigarren gaia zein da? Eta bigarren gaia da, norbait aurrerapen gisa, urrian gaude, eta euskal kulturan arloan gabiltzan guztiontzat, Durango da ezinbesteko hitzordua. Nik uste aurreko hizketaldietako baten edo aurreratu dugula zeo zer, baina kontua da... Zerbait komentatu genuen bai. Zeo zer bai, ez dugu horatzen zenbate año sakondu genuen, baina kontua da momentu enten daukagula nahiko zehaztuta, nobedaden aldetik batez ere, eramango ditugu baita ere aurreko urtetako gehienez batez ere gehien ongien saldutzen dana eta hori. Baina, nobedadea batez ere. Aurten garako ze daukagu, eta aurten nik uste gainera, nik uste nahiko proposamen polita eramango dugula. Eta, nik labur bonduko nuke alde batetik bi komiki, urtero ateratzen dugu gutxienez komiki labur bat. Joan den urtean ezin izan genuen, baina aurten badara matzagu bi komiki. Bat aurreko urtetako hildoan, 24 orrialde inguruko Nafarroako historiari buruzkoa. Hori berez osotasunean Navarraldek bultzatutakoa edo gendakoa. Hau da, Oneka Iruñeko erresumaren sorrera. Oneka da Eneko Aritzaren ama. Kontua da, komentatu izan dugunez hemen bendaberriko, aurten bete izan dela Iruñeko edo Nafarroako erresumaren jaiotzaren edo, hartzen den hau da, ez da kontu objektiboa, baina beti markatzen da hor mugarri, abia puntuko mugarri historikoak eta Iruñeko erresumaren kasuan Horreagako bigarren bataia, 1824koa aipatzen hori da erresuma honen jatorri edo jaiotza bezala. Eta horrekin lotutakoa, bere garaian, duela urte batzuk egin genuen komiki bat Eneko Aritzari buruz. Eta egin genuen lehenengo komiki laburra, hain zuzen ere. Eta nahi genion horri beste buelta bat eman, eta egin duena izan da, kontua da Eneko Aritza asko hitz egiten dela, lehenengo erregea, bla, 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 bla. Baina hori gauzatu zen finan horren atzean aliantza baskoi ezberdinen arteko aliantza bat josi zelako, oso testuinguru konplikatu baten, inguruko imperio boteretsu eta imperialista batzuekin. Eta aliantza hori guztiak posible edo egin ziren Onekari esker.
finan honeko aritzaren nama izan zen pizkat horren guztiaren atzean zegoena, eta horrek ahalbidetu zuen gero, erresuma horren jaiotza. Eta, komikia da horren inguruan eta honeka da horren protagonista nagusia. Finan, Horreagako bi bataien artean, nola hegoaldeko baskoiek josi zuten aliantza horiek, eta nola honeka horren guztien muinean zegoen. Hori da lehenengo komikia. Eta ze estilo dauka komikiak? Humorez hartu zu historia edo dramaz? Nik esango nuke ez nahiko deskriptibo eta kutsu bat eman behar izan ezkeo, kutsu gehiago epiko batekin, baina gehiagikerik gabe, baina da nahiko ez da berezeki humoretsu. Batez ere, nik esango nahiko epiko, baina batez ere kontatzen du zer gertatzen den. Ez da oso alde horretatik nik esango nuke mantentzen duen tono da nahiko neutroa nolait esateko. Baina da batez ere, helburua da batez ere, askotan horri buruz dakiguna, agian badakigu Horreagako bataila bat egon zela, eta hori, baina zer gutxi gehiago. Horrekin egiten duena da, azaldu nola hor egon zen menderdiko tarte bat, hori normalen ezagutzen ez duguna, non baskoi horiek, batez ere gai izan ziren bere burua antolatzeko eta Imperio Bototzaren artean adierazteko hemen gu gaude eta gu eta libre izan nahi dugu eta izan zuten eta gauzatu zen erresuma horrekin. Orduan berak egiten duena batez ere, hori, menderdiko tarte hori laburbildu, modu atsegin baten, baina kontatu zer gertatu zen. Eta nabarmentzen esan bezala, nola honeka eta Eneko Aritzaren alabak eta barba horren muinean zeuden. Batez ere kontatzen du, ez da bereziki... Zer esatekotan epikotasun apur bat ez gehiagi, baina batez ere kontatzen du zer gertatu zen, tarte horretan. Modu visual batean. Hori da, batez ere da hori, azkenean ez gogoratzen 20-24 orrialde atera diren, baina hori, begirada azkar baten, gure historiaren oso pasarte garrantzitsua eta agian normalean behar bezala ezagutzen ez duguna, bere konplexutasun guztiarekin. Hori kurtzean ikusiko duzuen nola, esan nahi dut, normalen historia, atoro pasao esaten den bezala kontatzen denean, ematen du oroar, ez gure kasuan, herrialde guztien kasuan. Historia esan behar duela oso lineala noet esateko. Askotan egoten da, joera historiari ikuspegi predestinatibo moduko bat emateko. Hau gertatu zen, hona ailegatu behar zelako, eta hau izan zen oso segidean, oso jarraitua, oso hala izan behar zuen. Historia ez da horrela, historia asko konplexuago da, kontraesanak ditu, gora berak, eta azkenean, helmuga batera ailegatzen da, baina bide hori ez da marra bat, da askoz konplexua, eta hori ikusten da nola denbora tarteotan, beren alderdi ezberdinak, aliantza ezberdinak, garai konplikatua izan zen, baina horregatik baliatu behar da nola eta iztenguru hortan aliantza horiek aurrera eramateko gai izan ziren gai hartako baskoiek, eta hori da hor nabarmentzen dena. Hori lehena, eta gero beste komiki bat, hau berez Martin Txipi elkarteak egin du, baina gero Nabarralderen bitartez ere zabalduko dugu. Hau luzeagoa da 50 orrialde inguru ditu. Gero erantziekin agian 60 bat edo. Lehenengo honekarena, hori, 20 da komiki labur bat. Bigarren hau, izenburua dauka aldazka pozoituak. Berek agian horrek ez du gehiago izaten, baina hor kontatzen dena da lehenengo mundu gerraren ondorioak Ipar Euskal Herrian. Askotan Euskal Herria aipatzen dugu, edo Nafarroa, Euskadi beste batzuk, hauetan dugu, baina gero buruan aipatzen dugun herrialde hori ez dugu behar bezala ezagutzen. Eta gure herrialdeko hainbat zoko aipatzen ditugu, baina benetan ez ditugu ezagutzen. Orduan, lehenengo esate baterako kasontan, lehenengo mundu gerra Ipar Euskal Herrian, Frantziaren menpeko Euskal Herrian, bere biziko eragina izan zuen, familia ja guztiek nik izango nuke, zenideak galdu zituzten, Frantziak erabilizun abertzalismo edo nazionalismo frantzesean
nabari eragiteko eta hori sustatzeko ordura arte gehien bat euskalduna eta bar zen lurralde baten. Euskararentzat ere suposatu zuen atzerakada nabarmena ere. Alegia, guretzat euskaldunon ikuspuntutik tragedia izan zen, lehenengo mundu gerra guretzat, baina, karo, iparraldean nagusi den kontakizuna da frantses kontakizuna, garaipen bat, les enfants de la patrie, bla, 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 baina hori ez da gure kontakizuna. Hori Ipar Euskal Herriaren aldetik, baina hori bestaldetik hegoaldean zer daukigu horretaz? Ez digute erakusten. Bai, Euskal Herria ezagutzen dugu, aipatzen dugu, hobeto esan da, baina gero de facto Frantzia da. Hor utz egiten dugu. Hau ere bereizketa bat, ez? Bueno, askotan gure hauan beste gauza bat esaten baldin badugu ere, halako gauzetan somatzen dugu hemen oraindik sartu duten zatiketa hori oso barneratuta daukagula eta oso normalizatuta. Orduan hori irauli behar dugu pizkanaka. Eta hori egiteko modu bat da, hori ikuspegi nazional batekin gure eskualde edo lurralde ezberdinetako erreferenteak ezagutzen. Gure herriko toki askotara eraman daiteke, baina kasu satzuntan da hori. Alde batetik, hori Aritz Ibarra marrazkilariak egin du, aurreko baten duela urte pare bat egin zigun bere lehengo komikia, Gasteiz 1200, defentsa amaigabea. Komiki bat Gasteiz Nafarraren setioari buruzkoa, 1200 urtean, urte arte Nafarroa zen, 9 hilabeteko setio bat egin zuten gaztelarrek, eta geroztik Gasteiz eta Araba, eta gaurko EAE, Nafar izateari utzi zioten, eta gero Baskonga da, gaur batzuek Euskadi izaten diote, zergatik, baina hortik datorrela, gaurkoa hortik datorrela. Hori duela 2 urte egin zuen, gainera oso ondo saldu zen, nabari izan zen duela 2 urte Durangon gehien saldu zena. Igual jendeari, historia astunegi iruditzen zaio eta horrekin... Bai, hori da helburua, ohiko liburu potoloak eta egon behar dute, baina begibistakoa da jende gehianarentzat eta gazteentzat batez ere ez daudela pres edo ez daukatela autura, hobesan da, euskarri horiek erabiltzeko. Orduan halako euskarri hauek, oraingoz komikiarena, nik uste denborarekin ikusentzunezko bidez edo egin behar ditugu gauza hauek, baina bere denboran, baina momentuz komikiarekin urte batzuk jadara matzagu honekin, eta ni posik gaude, alde batetik jendeak, batez ere jende gazteak, jende gaztearen, gaztea eta izan gaztea, adinagatik, baina gaztea harimaz gutxienez, jende horrengana iristeko modu egokia da, oso ondo sartzen da, eta gainera guretzatua da amu bat beste lan horietara ere hurbiltzeko, edo jendea hurbilarazteko, eta jendea gustora hartzen du, eta esan dakoa, Gasteiz 1200-ekoa primeran saldu zen, osongi, eta horten, gaia oso bestelakoa da, baina ikuspegi berdinarekin, agian behar bezala ezagutzen ez dugun gure historiaren pasarte bat, modu sakonagoan, honekarena da, txikiagoa, harinagoa, nola esateko, hau, luzeagoa da, baina hala ere komikia denez, erraz ere irakurtzen da, oso ondo egina dago, eta gainera amaieran badauka erantzitako testu bat, informazio gehiago ematen, Eneko Bide Gain egon da horren atzean laguntzen, eta beste lagun pare baten ekarpena ere badago, baina, gai apur bat ezagutzen duzu honentzat, Eneko Bide Gain da honetan, nik uste ongien edo bekien landu duena, eta bere laguntzaz, liburu potolo bat irakurri gabe, nagusiena ikasteko hor aukera. Eta ikasi baina goio, kasu honetan komikiak bai daukala, oso, ez dakit nola saldu, baina da oso, finean, aurreko komikian agian gehiago azaltzen dira gertakizun historikoak, modu objektiboago baten. Bigarren kasuotan, bai kontatzen da hori, gertakizun sorta bat, baina batez ere nahi dana adierazi da
pairazioa, alegia, jendeak, gure jendeak hori nola bizi izan zuen, alegia, komiki horrek ematen du beste, edaki dut oso ondo nola espresatu, baina transmitzen duena da hori, mina, amorrua, ez dakit, da, nire ustez, indartsuagoa alde hortatik, oza, transmitzen duena da, edo nahi duena da, finan, hori, Ipar Euskal Herriko Euskaldunon artean, horrek eragin zuen, astindu nabaria, zigorra, oso latza, egora latza bizi izango herria, eta nik uste komik horrek hori transmitzen duela. Alde horretatik, Aritzek eta biok askotan errepiketzen dugun esaldi bat da, gure historia ez dela Walt Disneyko filma bat, baina hori da errealitatea, eta hori da ikasi jakin behar duguna, gero orainari aurre egiteko, ezta? Eta, alde batetik, geure gai honen inguruko, geure kontakizuna sustatzeko, batez ere Ipar Euskal Herrian, asmoa da, eta badukagu hitzordu batzuk hartuta, Ipar Euskal Herrian aurkezpen batzuk egiteko. Gainera hor, esan dako, haiek gertuko gaitzak daukate hau, eta, aukera da haiekin ere, gaiai buruz solas egiteko. Eta, gero, hegoaldean ere ditugu erakusketa batzuk, hori, Ipar Euskal Herrian, frantses kontakizunaren aurrean geure kontakizuna egiteko, eta hegoaldean ere, adierazteko aizue, hau ere gu gara, ez da, hango euskaldunak, ez, haiek ere gu gara. Zer askotan hori Euskal Herria aipatzen dugu, baina gero gu, haiek, hori da lehenengoak, komikiak. Nik uste bi komiki oso potenteak, eta, nik uste, espero dugu jendea erakartzea. Eta gero, ohiko liburuetan, eramango ditugu 6 gauza, 6 liburu. Lehenengoa ja ibilbide bat daukana, izan ere, Diario de Notiziaken esaterako promozioan saldu zen. Hori da, Xabier Urjo historialariak, Nevadako Unibertsitateko historialariak, Orreagako lehenengo bategeri buruz idatzitako liburua, Orreaga 778, komikian aipatu dugu gehiago, bigarren bataila, 828koa, baina Xabier Urjo batez ere lehenengo bataila gehien ezagutzen duguna, horren inguruko agirietan eta dokumentazioan daukagun informazio objektiboa laburbildu eta saldu egiten du. Zergatik, lehenengo bataila horri buruz dakiguna batez ere ez datorrelako iturri historiografikoen gandik, historiografioetatik, baizik eta literaturatik, frantziar literaturatik, La Chanson de Golan izeneko olerkitik. Baina hori da literatura, ez da historia. Eta, Xabier Urjok egiten duena da hori, informazio historikoa plazaratu. Hori lehena, hori ja bere ibilbidea dauka, Orreaga 778. Gero, beste liburu bat, aterako duguna da, 3 hizkuntzutan izango egongo da liburu. Lehenengoa gazteleraz dago, esan dudana, Xabier Urjona. Gero, bigarren liburu bat da, Euskara genozidioa eta memoria Nafarroan. Hori dago gainera 3 hizkuntzetan, euskeraz, gazteleraz eta frantsesez. Ez da oso lodia, baina, finean, duela hilabete batzuk, txosten bat argitaratu zen, ez nahiz luzatuko horrekin, baina oso laburbilduta, euskararen kontuari buruz jardun zuen Nafarroan, eta laburbilduta, aipatzen zuen, hor bat zegoen, aniztasun bat, bi identitate, baina parekatzen zituela. Eta, liburu honek esaten duena, argi dago identitate aniztasun bat dagoela, baina hori ez dago natural bat, ez dago parekatasun bat, hor egon da Euskararen kasuan genozidio bat, alegia Euskara hori akabatzeko eta badago estrategia bat, historian zehar aldutu izan dena, baina hor egon izan dena orduan, eta hori nabarmendu, hori ez izkutatzeko ze batzutan badirudi, diskurso ofizialean, hori malgutu nahi dela nolait esateko, arindu, eta hemen daukagun egoera, hizkuntza egoera, ez da prozesu natural baten emaitza, baizik eta inposaketa eta zapalkuntza prozesu baten
ondoria. Eta hori da pizkat haiek laburbiltzen dutena liburu horretan. Haiek diote Iturralde, hau egin dut Iterrolde elkarteak, Nabarralderekin harremana dauka, eta haiek egin dute liburua, Nabarraldek argitaratzen du, baina berez liburua mamitu du Iturralde elkarteak. Hori da, bigarren liburua, gero, hirugarren liburu bat, hau izango da, lehenago aipatu duguna, datorren horriaren 16an, Kasino Berrian aurkeztuko den liburua, Apuntes para una Ola Berriak, Apuntes para una historia industrial de Navarra, uste dut dela libra, Manolo Egiak idatzitakoa. Esan dakoa, berak Diario de Noticias zen egin dituen zutabeen bilduma bat, Nafarroako ondare industrialari buruzkoa. Hau da pizkat lodiena, beste liburuak txikiagoak dira, hau da lodiena, baina oso interesgarria gai honetan interesa duen horrentzan. Hori da hirugarrena. Gero, laugarren liburu bat, hau Martin Txipeak ere egin du, lehenengo mundu gerrako komika bezala. Eta hau, gaia da Gebarako gaztelua. Araban, hau, guk jorratzen dugun gai bat da oroimen lekua. Alegia, gure geografian diren toki zehatzak, gure historiaz mintzo zaizkigunak esateko. Oroimen lekuak. Eta horietako bat, Nabarraldek egin du Beloagari buruz, Arantzazuri buruz, Aitzorrotz, Iruñeko Gaztelu plazari buruz egin ditu hainbat ikusentzunezko. Eta honetan onain erreturik, Martin Txipean egin izan dugu ere, bertako Gebarako gazteluari buruzko, lehenik egin zen ikusentzunezko bat, baina gaur saltzeko eta ikusentzunezko, berehala YouTubera joaten direa, lehenago ezberdina zen, baina orain zer gehiago gehitu behar diozu balio erantzi bat emateko eta kobratu ahal izateko. Eta egin izan duguna da, gehitu diogu liburuzka bat, euskeraz eta gazteleraz, guztira 80 baitu orrialde, baina argazkiak kenduta izango dira 35 orrialde bakoitza, alegia errazteko erreza. Baina finean, birpaso bat ematen dio, izenburua berez da, Gebarako gaztelua Arabako historiaren Arabako memoriaren lekuko. Alega egiten duena da, gaztelu hori kontua da, finean, gaurko Arabaren 1000 urteko denbora otarte bat kontatzen digula, gainera oso lotura estura daukala Nafarroarekiko, eta gaurko Gipuzkoarekiko, baina Baskonia, Nafarroko erresuma horrekin lotuta ere badauka. Eta, gaztelu horren historiari erreparatuta, edo horren bitartez, Arabako historia oso bat kontatzen dugu liburu hortan, uharkabean, baina, gure ikuspuntutik, ez da, hori. Baskonia eta Nafarroarekin izan duen lotura nabarmenduz, eta betare hor bat zegoen familia garantzitu bat, Gebaratarrak, bere garaiko Nafarroako leinu nagusietako bat, eta horrek bere historia interesgarria ere badauka. Eta horren inguruko liburua, eta liburua erantzita, aldi batetik bideo horre da 13 minutuko bideo bat, oso erraz ikusteko, hori ere kontatzen duena. YouTubeen jarriko da, baina baita ere liburuarekin halako USB txartel bat erantziko diogu, edo txartatuko dugu, hori, liburua eta bideoa dena batera edukitzeko. Hori da laugarren lana. Eta gero, azkeneko bilak, eta oraindik beste guztiak edo eginda dauzkagu, edo inprentan daude, berehala preseukiko ditugu. Eta, Durangorako preseukiko ditugunak, baina, oraindik amaitu gabe daudenak, baina, nahiko aurreratuta. Lehenengoa da, izenbura uste dela, Gipuzkoako armarria gure historiaren ispilu. Gipuzkoako Antzolako herriko gure lagun batek, Patxi Olabarriak, bere duela urte pare bat edo idatzizun liburu tontakeri batekin hasita, bera udaleko zenegotzia zenean, kultur zenegotzia zenean, hasi zen bere herriko Antzolako armarreren inguruko ikerketa bat egiten, bertan belateko 12 kainoiak zirelako, bere garaian Gipuzkoako armarrean zirenak, eta, kontua da, ari hartatik tiraka, txikia zirudiena,
berak ikusi du, zabaldu zaiola alako eremu edo esparru oso zabala lan egiteko honen inguruan. Askotan gertatzen da, hau ematen hasten zea kontu oso zehatz batekin, baina hortik ikertzen zarenean, gero eta ikus mira zabalagoa zabaltzen zaizu gaiari buruz, ezta? Diruela urte pare bat, antzolan zentratutako liburu bat aterazun, baina hor ja geratu zitzaizkien gauza asko Gipuzkoako armarriarekin lotutakoak, eta horrek landu eta gauza gehiago gehitu ditu, eta horrekin egin du edo osatu du liburu oso bat, Gipuzkoako armarriaren bilakaerari buruzkoa, baina batez ere adierazteko horren azpian dagoen kontakizunaren eztabaida, gure buruaren kontakizunaren inguruko eztabaida azalerazten. Alegia, armarri horren bilakaera horren azpian dagoena da, Gipuzkoarron ikuspegitik, Gipuzkoarrak bere burua definitzeko osatzen ari ziren kontakizuna. Denok nazio bat kontakizun bat da, gure burua definitzeko partekatzen dugun kontakizun bat. Baina hori historian aldatzen da, bilakatzen da eta garatzen da, ezta. Eta, Gipuzkoako kasuan, eta horren atzean dago hori, nola, Nafarroa eta Gaztelaren arteko tirabira horiek horren atzean daude, eta gure historiaz, eta gure, ez hainbeste historia baizik eta hori, gure burua osatzeko, Euskaldunok osatzen dugun kontakizun horretaz, badago historio bat, eta hori da pizkat hor kontatzen dena. Ez da bat ere lodia, ez da ere. Eta ja, azkeneko liburua, hori izen buru zehatzaz dugu horatzen zehazki, baina hori da Juan Martín Elespuruk, linguista edo hizkuntzalariak osatu duen, osatu du, maketasean dago, osake amaituta dago, Juan Martín Elespuru belgarako hizkuntzalariak osatu duen liburua. Finean da, aspaldienetan bere garaian egon ziren Iruña Beleiako astarna horiek, eta Juan Martín Elespuru hortan dabil, baina hortaz aparte, ja denboran hurbilago, hori Irulegiko eskua dago, gero duela gutxiago, Larrae izeneko Larunben agertun zen aldare hori. Aspaldienetan, pilpilan dago pizkat, erromatarren garaiko baskoien eremuan agertzen ari den epigrafia hori. Alegia, harrietan agertzen diren izkribuak, nolabait esateko. Oso sinpleak, oso arruntak, baina informazio interesgarria, zalantzagarria oraindik tamalez, dira oso gauza solteak eta oso zaila da itzultze, gaurko hizkuntzara itzultzea eta ondo ulertzea horren atzean zer dagoen. Eztabaidarako gaia da, nola ez? Baina, dena den gai interesgarria eta aspaldienetan interesa piztu duena. Orduan, Juan Martín Elespurok egin izan duena da pizkat horren inguruan daukagun informazioa eta grabazio edo harrietan egindako izkribu hori laburbildu eta horrekin liburu bat osatu du. Orduan, azken orduko aldekadarik ez balego, momentu ez hori da esku hartan daukagun. Nik uste, hori 2 komiki eta 6 liburu, euskeraz, gazteleraz, iruzkuntzetan ere, eta gaian aldetik nahiko anitza ikusten duzue, gaurko geografia aldetik ere ikusten baldin baduzue, dago Ipar Euskal Herriarekin berezik lotuta, Gipuzkoarekin, Araba, nola ez gaurko Nafarrarekin. Nik uste dut, oso gaien aldetik eta, nik uste dut nahiko sorta zabala daukagula eta, edonorentzat gauza bat edo beste interesgarri sortutu dakiokela, hor geratzen da. Nahiko anitza. Hori da, anitza, formatoen aldetik, gaien aldetik eta geografikoki ere, ikuspegi nazional horrekin egindako sorta bada, nik uste nahiko interesgarria eta, batez ere Durango ondoren ere salgai gongo da, gure borraldean,
liburutegietara, liburu dendetara, bueno, liburutegira ere, baina lehenik liburu dendetara ere emango dugu. Bueno, batez ere, Durangora joaten dena, gonbidapena luzatzen diogu, saltokitik pasatzera, eta lasai kuskuseatzera, galdetzera, oraingoa izan da hori, zertzela bat baino ez, baina, bueno, merezi dugu lasai, jende gehiagi pilatzen baldinez bada saltokian, noski, bertan hau guztiak ikusteko. Gainera, komiki oraindik ez digute data zehaztu, baina komikietako bi egileekin, honekarena Eneko Lizardi da, uste dut ez dudala aipatu. Eneko Lizardik egin du honekaren komikia eta Aritz Ibarra aldazka poesituak, lehenengo mundu gerrarena. Eta bi egileak egongo dira gure saltokian, eta gero azokaren egitarra horren barruan ere komikeak aurkeztuko dituzte. Ez dakit zehazkizien egunetan, baina esan nahi duana da hori, jendeari gonbidapena adi egiteko, Durangon egongo garela, eta hortik pasatzeko, kuskusatzeko, gurekin hitz egiteko, galderak erantzuteko prest, eta elkar ezagutzeko prest, eta batez ere jendeari gonbidatu. Eta ea zer moduz joaten diren ondare industrialaren jarduera? Barkatu? Ea zer moduz joaten diren ondare industrialaren jarduera? Bai, horre gai honekin dagoen pizkatzailtasuna da, aurreko gaiarekin da apur bat ezberdina, ez da inbeste, gure ustez, hildo berean dijoa, filean da garenari, gure ondare, gure historia bada gure ondarearen zati bat, ez da? Baina gu garena da ez bakarrik ze izan garen, zer egin dugun, baizik eta horren ondoren geratu zaigun ondarea, alegia. Historia badago, baina historiak ikusten dizkigu gauza batzuk horren emaitza direnak, eta hori da ondarea. Ondare materiala eta inmateriala ere. Orduan dena lotuta dago, baina kontua da, guk esaten dugu horri lagun artean, jendeari gehi erakartzen diola, guk esaten dugu, las batallitas. Alegia, errezago da jenderi izteko, hori, Orreaga, Amaiur, edaki zer, eta ongi dago, ez da? Baina ezin dugu ahaztu, direla horren atzean beste gai batzuk, zuzenbide perinearra, gure iturak, eta baita ere kasu honetan gure ondarea, ez da? Eta ondare industriala modernoagoa da, ez da erdiaroko kontu bat, baina bada ere gu garena, gu gara horren guztiaren emaitza ere eta merezi du ezagutzea. Orduan, izen emate kontuarekin gabiltza orain, baina, ez da bil gaizki. Horri honez, orduan, azken momentuko bultzadatxo batekin edo, jendea animatzen da. Bai, merezi du, batez ere inoiko jendearentzat, da batez ere esan dakoa, normalean, agian ohartzen ez garen gauza horiei buruz, aditu batuen laguntzaz gehiago ikasteko aukera, ez da? Normalean ez da erraza izaten alako adituak biltzea eta hori, eta ahalegin hori egin dugu, eta batez ere Iruña eta Ondoren inguruko jendearentzat, baina oso bereziki Iruñeko jendearentzat, ziur naiz, normalan ikusi izan ditugun gauza horiei buruz, baina ohartu gabekoak edo garrantzik eman gabekoak, hori buruz, agian zure etxetik gertu dagoen, ustutako lantegi bat, eta hori, lantegi horrek badauka, ziruenik ez dakizu, baina horren atzean badago historio bat, egon ziren langile batzuk, hori egin zen arrazoi batengatik, testuinguru batengatik, eta horren bitartez, zure osoari buruz, edo agian zure zenide batek bertan lan egin zuen. Nik uste merezi duela horri buruz ere gehiago ikastea, ondari horri balioa emateko. Eta gainera esan dugun bezala, jardunaldia horretara bideratuta dago. Ondari hori berrerabili, berbaliatu. Hori da finean, hori nola egin, ze adibide daude eta proposamenak. Nik uste mamitsua dela eta apur bat ezberdina, ez da inbeste historikoa, baizik eta, historikoa, baina duela mende edo mende terdiko historia, baina gure historiare bada, eta gainera hurbilagokoa, alegia. Egin erdiarakoa, urruneko gauza bat bezala ikusten dugu, baina hau askotan kalean daukagun gauza da, ez dakit nuzko gauza bat, kaletan ikusten dugu gauza bat, mea kontua da egunerokoan ez garela horretaz ohartzen, ez da,
Hortan ohartarazteko modu bat izan daiteke eta ikasteko. Finean helburua da gure buruz gehiago ikasteko eta horre guztiari balioa emateko, ezta. Bueno, Inigo, gaurko genituen bi gaiak jorratu ditugu. Hori da. Eta, kontatuko iguzu zer moduz baten diren biak urrengoan. Bai, urrengoan, batez ere inoko jardunaldiaren anola di joan, eta, ez dakit bitartean beste esoz ere arterako den, agian egon daitezke beste ekintza txikiagoak edo, eta agian kontatu ditugu, eta bestela, Durangokoari buruz, agian zer daukagu, edo agian eman dezakegu irudiren batekin edo, informazio gehiago ni buruz, horren egin dudana izan da gainetik birpasatu, baina, segun beste gaiekin nola gabiltzan, agian eman dezakegu hauetako liburu edo komiki bati buruz, agian irudiren bat, jendeari erakartzeko, amua botatzeko. Bueno, primeran, ikusiko dugu eta mila esker berriz ere gurekin hemen Bale, egoteagatik. mila esker zuei eta datorren hilabete arte. Bueno, Bale, ondo segi, osongi, agur. agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.